etorri Minluzera. Kontu baterako, osteguna eta Minluzeko lehenbiziko astea burutu dugula, Jaski? Ondo. Eta sensazio honekin gainera. Ondo, oraindik ez gaurko egin behar. Egia da. Bai. Gaurkoa borobilduta egingo ditugu ospakizun guztiak, eta gaurkoa borobiltzeko noski, hemen dira gure lehiakideak ere. Joseba eta Guti, Gabon. Gabon. Eta betera, aste osoa osatuko duzuelako zuek ere, dagoeneko, 953 euro pilatuta. Eta ametsak ere, forma berria gartzen, akaso edo? Esan liteke bai, ez bai. Bai. Vale. Oinak lurrean beti ere, hori bai. Ez dira horrela bereziki asaldatuko. Oinak buruan. Oinak buruan badezpa. Primeran zorteon gaur ere, Azpeititik, Aizarna Zabaletik, Iraitz eta Ander ze moduz? Ondo. Bigarren eguna, dirurik ez momentuz, Iraitz baina bizitza luzea da. Bai, indiken. Esperantza badau. Gainera, Gainera, dirutxua behar dugu besteak beste bidaiatzeko. alba aldima bai. Txilen daukazu lagun bat. Ze ona, Bai. Txilera bizitan Gure joatea. jugo ginen guztua, baina dana ezin da. Bueno, ikusiko dugu. Ametsak betetzen dien. Ander ongi etorri. Ongi etorri. Eta borobiltzeko, maila borobiltzeko, 3. bikotea, eta berria hemen. Iratiera Xabal, Gabon. Gabon bai. Zuek zarete, Eibarren irakasle jardute duten bi lagun. Bai. Kontzientzarete komediarako material egokia dagoela hor. Bai. Gu etorri gara, denok ondo pasatzera. Hori da. Irati zu izan azarelako gainera, Miluzen horretik ere. Bai, duela 15 urte edo. Duela 15 urte, eta orain bueltan Xabatekin. Eman dizkiozu ja mamerreko aholku guztiak, edo... Ez dugu bezer preparau, así que... Behar duzu aholku hori Xabat? Bai. Baina, bueno. Emango dizugu bat, ondo pasata disfrutatu. Eskerrik asko. Primeran. Ongi etorri guztioi, zer hementxe gure lehiakideak izatea, gure publikoa be prest txalo zaparra ederra emoteko, eta zuek etxien deialdi egin. Nahi zoi etorri lehiatzen, baiarri gurekin jarramenetan gustora hartuko zaituzteguta. Astera goaz! Azeparea! Jokatzen hartzeko momentua da, kultur ekitaldi zale amorratua gara. Zalantzari gabe. Bai, zuek, Joseba, Guti, zeukin hasiko gara lania, lehenengo probonetan. Bazarete, antzokietatik eta ibiltzen diren noietakoak, Joseba? Tarteka bai. Tarteka bai. Bai. Guti? Inoz edo bin bai. Bai, nigro eta zale hau, egia esan. Antzoki ederrak ditugu Euskal Herrian, eta hori izango da gaur jokatzek hartuko duguna. Nordu emaira? Neu. Guti, hartu leku emezedez. Euskal Herria esan dugu antzokiz beteta daukagula. Herri bakoitzean, nora joan gaitezken asmatzea izango da. Zuen zeregina, Guti prest basauz, aukeratu nahizuna, eta guazen, denpora. Biarritz. Bota, Joseba? Arresi. Ez? Azpeitia. San Agustín. Osondo. Elorrio. Arriola. Bale. Astigarraga. Atabal. Kontuz. Lesaka. Atabal. Hiru akatxe? Denpora! Hartu lekuen. Bai. Ezkara antza, beste antzoki askotara bai, baina Atabalera joan zaleak, Joseba. Biarritzen dago Atabal. Atabal, Besteak beste rock kontzertu bikainak eskintzen dituen aretoa. Gainontzean, Elorrioko Arriola ondo identifikatu duzue, Azpeitiako San Agustin dotorea ere bai, falta egiteizigunak Lesakako Arriondoa, Aguraingo Arresi eta Astigarragako Herribera. Baina bi, zuzen lotuta, 20 puntu! Osondo. Iraitz eta Anderren txanda, nahiz da San Antonio egune? San Antonio eguna, Antxon? nik egunero ospatzen dut. Gainontzean zehazki data horrela falta zait. Iraitz Ander, guk santurik ez izenien behintzet. Santutegia lehen... Izanean gutxi. Oso erabilgarria, gero eta gutxiago erabiltzen da, baina horrekin jolastu beharko dugu, nordu emaira? Neu jongo naiz. Ander, hartu leku emezedez. Izen batzuk, kontzeptu eta egun jakin batzuekin. Lotu beharko ditugu. Eta iraitzen aurpegatik badirudi santuen laguntza ere beharko dutela. Bueno, San Agustini eskatuko diogu. Hori da, nekin hori. Eskatu. Bai. Ander prest? Guazen, denpora. Musika. Ageda. Ez? Baserria. Isidro.
Venga, oso ondo. Korrika. Silvestre. Oso ondo. Eskea. Ageda. Bai, Sua. Joan. oso ondo. Musika. Lucia. Bale, Arin? Itxua. Cecilia. Lucia. Ai, ez! Hartu lekue! Ez du sakatu azken hori. Eta Musika beraz, zaigu. Cecilia, Bai, Itxua, Lucia, bai. Cecilia baita musikarien gure patroia, musikari ere bagarelako tarteka. Itxua, eta hori ere falta egun Santa Luziarekin lotzen dena, gainontzean San Juan Sua ditzen dugu hori oso ondo. Korrika egiten da urtea agurtzeko San Silvestre herrikoietan, baserriarena San Isidro, nekazariek ospatzen dutena, eta eskean aritzen gara Santagedan, zuek ere puntu eskean aritu zarete, eta denera 40 puntu. Ondo! Zuetan. Irati txamat! Bueno, Irati, galdetu diodalako Iratiri, aurreko miluzten egonda, karo, bidai bat irabazi zen duten. Bai, bakarra, eman zenuten bakarra. Eta ni esaten, bai, bidaiak banatzen genituen, den nintzen enteratu? Bat. Bat, eta seguntzat izan zen. Bai. Non egon zineten? Tunezen. Tunezen miluzeri esker. Bai, Ondo. azte bete. Oso ondo. Ondo, errelajatuta, oin 15 urteko kontuak badira, be? Orain lanien jarriko zaitugulako, nordu maira? Xabat, hartu leku mesedez. Gaurko pareak berriako gaikako iztegitik, atera ditugu, eta zuen lana, hotxak, soinuak, dagokien bikotearekin lotzea izango da. Xabat, hor dituztu begian aurrean, aukeratu naizun hasteko denpora. Harridura. Ufa. Ez? Puskerra. Turrut. Oso ondo. Kolpea. Gamba. Oso ondo. Kamera. Klisk. Bai? Sabela. Gurgur. Bai? Nekea. Ufa. Harridura. Atx. Oso ondo! Beran, Hartu leku Xabat mesedez. oso ondo. Denak bikain lotuta eta errepasa egingo dugu, esan dago, berriako gaikako iztegitik ateratako kontzeptuak. Arritutakoan atx esaten du, Martxelo Otamendik akaso, bere etxean, litekena, puzkerrak turrut egiten du, hori bai, oso bistakoa zena, kolpea eman edo hartutakoan danba hotxa ere egiten da, kamerak klisk egiten du berriz, nekea senditzen dugunean ufa esaten da, eta sabelak berriz, eta ari zaigu pixkanaka, Bai. gur egiten egiten, ditugu. bai. 6 asmatuta, 60 puntu. Gur. Gur. Patutxuetako nik, gure txera etortzen da, bueno, kalekube. Baina ez da zurea. Ez. Ados. Darepe gur. Gur egiten Bai, du. bai. Zer ematen diozu? Gustora dagoenien, sobrak. Sobrak. Bai. Ze gatorra jazki. Bai. Primera. Sobrak, tarteka lehenengo plateren bat edo ere. Dena den, hemen sobrarik ez puntu eta meintzat, beraz, guazen jokoarekin jarraitzera, isilik, kasu honetan, Joseba eta Guti, imintzioka Guti, maixuki aritu da orain arte, ez dakit bide horri eutxi nahi diozuen. Bai, nusi. Bai, Guti doa. Bai, langa goian da, Bai, ezta? mantendu behar da. Ba, Guti bai. hartu lekua, eta guazen kontzeptuak asmaraztera. Batzuk imintzioka, marrazkiz besteak, eta helburua noski, denbora bukatu aurretik, denak argitzea. Hortxe Guti, eta bertan kontzeptuak ere prest, denbora! Marrazten hasita. Trikuarria, lainoa euria, Bai? landa, No, ondo hori da. nekazaritza, landaketa, landareak, Ez? tximistak, Segi, ekaitza, uholdeak, Ez? euria, Bai? landareak hazi oiana, euria, kaskabarra, Eskertu gabiltza txingorra, baina. aldatu, Aldatu. Bai. Euriek aitza aldatu. Anguti. hegaztia, abioia, mokoa, arranoa, mirotza, abe fenix, Bero, venga. arranoa bezaina handia, putrea, saia, Oso ondo. Oh, putrea. Estilo minimalistan. Sekulakoa. ideia ezaguna, kaixo, agurra, Ondo. laguntza, soroslea, Bai, legeria, Sorosea, bai. bikain. 10 segundu faltan, marrazera Guti. kamonuti, etxea, teilatua, atea, Ondo. sarrera, bodega. Hartu leku denpora gari geratu gara. Brandenburgoko atea. Bai.
Berlintzen. Lokatza, geratu zaigu asmatu barik. Lokatza. Bai, baina hasierako irudia. lokatzetatik Fenix hegaztia bera bezalaxe ere, atera zarete, guti, bereziki ondo itoarena egiten, alabait. Salbatzailea baino paper horretan ikusi zaitu hobeto. Oso fin, oso fin. Bai. Eta bi asmatuta, beraz. Bi asmatuta, 40 puntu. Egia da proba honetan, bai, hipnotizatuta ere geratzen garela. Bai, pentsatzen egon nahi antzerki eskola bateko izena emoteko prest dagoela. Guti? Bai, miluzetik pasatuta gero. Ez, esan du, ez. Vale. Ez, argi dago. Eldu egianaz. Zertzara? Ez. Eldu egia? Bai. Ez. Heldu egi, ez da inoiz. Ez da inoiz. Bueno, helburua izango da... Zuek ez dakit, ni bai. Euskal Herriko antzerki eskolak fitxazazu eguti, mesedez. Gure ametsa egi bihurtze aldera, sikiera. Iraitzetan der, zeuen ganago ez, nor du, Aurrekoan bezala, bea. Iraitz orduan, imintzioak eta marrazten, 4 kontzeptu asmatzea horixe helburua, Eta guti ere begira, kompetentziako aktorek lan nola egiten duten ikusteko. Iraitz prest, kontzeptuak ere bertan, denbora! Hildakoa. Iraitz, zeo zelan? Bihotzekoa. Bero? Hildakoa ez dakit. Bere buruaz beste. Ea marrazten. Pertsona, hilia, Bai? rocker. Hor dago. Hilia, ez dakit. Tximak, koletak. Bai, mototxa. Mototxa, oso ondo, oso ondo. Etxia, bilgailua. Bai? Kotxia, autobusa, tankia. Ira hor. Zibiltzailea. Bai? Ondo, zubiltzailea. Iraitz bikain, guazen. Hildakoa, ez dakit, zorrozpena. Hau itxita, Segi hor. Aldau. Bestia. Denbora utzi aldatzeko. Eguzkia. Ez dakit, lainua. Zertu, hartu leku iraitz. Bai. Eklipsea eta eriotza. Eriotza. Bai, eriotza bera. Hildakoan zentratu zarete. Igual sega bat ere. Ondo legoke. Eriok sega ematen duela normalen. Alar ez detuzte. Ez? Alar ez detuzte. Ja. Alexander, ala ere bikain, bi asmatuta 40 puntu zuen markagilora. Eta iratita xabat. Erraza dela, gainontzekoak lanean ikustea. Baina zuetako nor jarriko dugu dantzan. Ni joango naiz. Irati joango da, ados, badoa irati, eta xabat. Bitartean erne, Eta bota, eta saiatu xabat, asmatzen dugun arte. Edo asmatzen duzuen arte. Gu hemen begiralea gara besterik gabe, kontzeptuak bertan, iratik, denbora. Marrazkiarekin, hasiko gara? Katilua, Bai? esnea, kafea, kafesnea. Bai, kafesnea, oso. Marrazkiarekin jarraituko dugu? Pertsona, Bai? besoa, Ez? ezurra, Ondo hori da marrazten. sorbalda, bizkarra, lepoa. Bai? Bizkarra, oso ondo. Pertsona, animalia, Bai? elefantea, Ez? Anima irati. hipopotamoa, 15 segundo. mamuta, rinocerontea, Ez? Aldatzeko aukera dago. Bai, aldatu. lehioa, Denbora! Bai, eta hasi da hor, zepiak ere irakasleak izanik, arbela asmatzeko, baina lehioan geratu gara. Eta animalia, ia denak pasaitugu, elefante eta mamutak eta errinozeronteak eta hartza falta ditzaigun. Horixe elastien ba. Bi marrazkiak bai, 40 puntu, iratitxa bat. Eta
Bakoitzak manda hitz eskutu asmatzeko momentua iritsi da. Joseba Guti, zeuekin hasiko gara, nordu emaira. Neu jumanez. Joseba hartu leku mesedez. Txandaka, paso egiteko aukera, trabatu eskero aurrera jarraitzeko aukera txanda paso horrekin. Josebak eta Gutik badakite zer egin behar duten, denbora. Oea, Izara. Osondo. ibaia, Ura. erritmoa, Korrontea. Imintzi barik, Bale. geometria, Kuboa. hiru, Irukia. Segi. Antzera, Triangelu. Osondo, triangelua. Behar dugu horko berba. txutxea, Gozoki. mastekatuz, Txiklea. Osondo. Iberan. pixakoa, Pisontzia. italiakoa, Dorre. Bai, osondo. Hartu lekue. Akaso, pisako biztanleak pisontziak izango direlako, denak ere, baina kasu honetan Italiara egin dugu, dorrea ere asmatuta, bost asmatu, Oso ondo. Bikain, Bai. Joseba eta Guti bikain moldatzen dira ezkutuan, neira Itzander besterron beste. Beharko dugu, ikusi dugu, bakoitzak gako bat bota, bestieki asmatzen duen kontzeptua nordu emaira. Neu jungo naiz. Iraitz, hartu leku mesedez. Eta hortxe, agertuko dira, hitz ezkutuak, balator, denbora. Umie, Pertsona, zarro, gaztea, zarro, heldua, Osondo, arbolak, natura, mendilen, pinua, tokile, imintzi barik, basoa, abeslarile, Rafael Akarra, errefuxiatuarena, Izaro, Osondo, vale, ordaintzeko, Txartela, zarra, nagusia, arpeien, ondo Iraitz, hartu leku mesedez. Denbora falta izan zegulako, baina oso no. Eta egia da, Izar hori maila biako Rafael Akarra ere, esaten diotela, sarri. Bakoitza bere estiloan. Bakoitza berean. Rafael Akarra gideitzuarekin. Hori da. Bai, dana berba baten. Beste ondo. estilo batean, hori da, baina lau asmatuta, 80 puntu. Eta, nordue, maitzure, Xabat, hartu leku mesedez. Hitz ezkutuan nolakoak zareten, Xabat irati, zuen arteko ulermen maila nolakoa den neurtu behar dugu. Xabat zeuk ikusi, trabatu eskero aurrera egiteko aukera, txanda pasa eskatuta. Denpora. Mendiak, lerroa, alpeak, tontorra, bestea, mendilerroa, izena, aldatu, Pirineoak ziren. arbola, kopa, lurrazpian, alga, adarrak, korala, zuaitza, enborra, lurrazpian, sustraia, Oso Kostata. animalia, txakurra, ondartzan, arraina, arroketan, lapa, mugitzen, karramarroa, Oso ondo. josi, Hartu leku Xabat. Eta karramarroa bezalaxe, atzeraka hasi gara, akaso, baina bizkanaka aurre hartuta, bi zuzen erantzun, eta 40 puntu. Bikain. Markagailuetara begiratzeko momentua, une honetan, eta ikus dezagun, Joseba Guti, 160 puntu dituzue markagailuan, 160 Iraitzetan derrosondo, gertu Irati eta Xabat, 140 punturekin. Ondo. Eskertzen da tarteka, errepaso egin, eta guk ere arnaz pixka bat hartzea ilazkiz, presaka ere aritzen gara, esai honetan, tensio uneak ere izaten ditugu. Temporadanan? Temporadanan. Bai. Kontua da, eta barkamen ere eskatu behar diot ikuslei, askotan tensio horren ondorioz, botatzen ditudan txisteak ere ez direla beti onenak izaten. Tentsioa gaitik da? Pentsatu nahi dut. Baina ni umore egile izan da, horrelakoak botatzen aritzea, hor badago esaera bat, arotzaren etxean, hotzara aulki, ez dakit ezagutzen duzun. Ni umore egile izan da, horrelakoak botatzea,
Zergatik diot hau, Ilaski. Bai. Kontua da, esaera honen bertsio bat egin diatela niri. Juan Luis Zabalak egin dit. Zehore. Bai, zehorea. Arotzaren etxean, otzara aulki litzatekena nire kasuan, teleriaren etxean, uralitazko telatua. Berez telaz eginda behar lukenak. Edo bigarren bertsio bat moldaketa bat ere egin du, teleriaren telatuak baserri zahar batek baino itukin gehiago ditu. Juan Luis, besarkada bat, etorri, nahi duzunean etorri, eta berdinduko ditugu esaera bie guzti. Ore bata, Bai, hori ere egia. Ondo, Mila esker. triboren berbetara goaz. Eta triboren berbak betiko moduan erabaki horrak izango dira, ze bikotek aurrera egiten duen jakiteko. Lehenengoa, Joseba Guti seguntzat izango da. Joseba, zeurekin hasiko naiz, prest? Bai. Badator lehenengo taula eta denpora. Erortzeko zorian bastanen. As. Ez. Erortzeko zorian bastanen. Enblangoan. Artzainen arteko solasa arizkunen. Asas. Ez. Iraitz, Erortzeko zorian bastanen. Enblangoan. Artzainen arteko solasa arizkunen. Braskala. Ez. Erortzeko zorian bastanen. En blangoan. Artzainen arteko solasa arizkunen. Braskala. Ez. Irati, Erortzeko zorian bastanen. Enblangoan. Artzainen arteko solasa arizkunen. Breberoa. Odolkia arbizun. Tripota. Aurdun gelditu sakanan. Azundu. bai, Zer berderra. oso polita. Eta egia da puntuak ere enblangoan erortzeko zorian izan direla lehen bi bikotetan, azkenean Iratik eta Xabatek 3 pilatuta, 30 puntu. Oso ondo. Iraitz Ander, zeuenari eusteko momentua. Iraitz, hasteko prest? Bai. Badator bigarren taula. Denpora. Lizunkeria, seguran. Ezekeria. Txandaka, altxasun. Persaka. Ez. Lizunkeria, seguran. Ezekeria. Txandaka, altxasun. Eran. Gorputza baldartu, bergaran. Txapakaldu. Ez. Irati, Lizunkeria, seguran. Ezekeria. Txandaka, altxasun. Eran. Gorputza baldartu, bergaran. Anportu. Zarpaila, trauskila, seguran. Tropokila. Gizon emakumezalea, bermeon. etxe geratu gara. Gizon emakumezalea, neure marra guztiekin ez dut Bai, ondo ez da, irakurri. marra asko. Gizon emakumezalea bermion, eta batez berakusten dauena arponerue. Baina egia da, txandaka eran. Beti beste txandak aprobetsatzen trebak zaretezuek, kasu honetan, 4 zuzen erantzun da, 40 puntu. Irati Xabat eta hirugarren taula geratzen zaigu, ustez zeuentzat prestatu duguna. Iausten diogun, Irati, hasteko prest? Bai. Guazen, denpora. Ataria, Azkoitian. Pukataroa. Ataria, Azkoitian. Bebarrua. Norbaiten atzetik ibili, etxarriaren atzen. Atze bikoitza. Joseba, Ataria, Azkoitian. Bebarrua. Norbaiten atzetik ibili, etxarriaren atzen. Fuki ibili. Ipurtandia bergaran. Bukataroa. Ez? Ataria, Azkoitian. Bebarrua. Norbaiten atzetik ibili, etxarriaren atzen. Fuki bili. Ipurtandia bergaran. Atze bikoitza. Elkartasunezko bazkaria, atetz bailaran. Boda goza. eta oso deskriptiboa nolabait, atze bikoitzarena, ezta? Bat behar luken leguan, 2 ere bai, ipurtandiari, zuek ere pilatu duzuen nolabait markagailua, 3 zuzen osatuta, 30 puntu. Eta markagailuak honela geratu dira bigarren fasearen aurretik. 180 puntu Joseba eta Guti zuen markagailuan, 160 Iraitz eta Ander, Irati eta Xabat 210 puntu. Eta tamalez, Iraitz eta Ander bukatu dela abentura. Bai.
Hau ez da, beraz bidaltzeik. Ez, hori zen helburuetako bat. Bai, Joseba eta Guti bai. jubilatzea nola bai. Bueno, principala gu gehatzea. Ja, Hortik aurrera, ja... ez da posible izan. Ander, zer muzko esperientzia? Mil uste Politia, jarra. Animatuko ditugu lagunak eta ingurukuek eta? Bai, por supuesto. Fenomeno, bueltan zuen esperoan izango gara. Iraitz, eskerrik asko. Bai, Etortzi zuei. erren, musu bat. Agur arte. Agur, agur. Zu Ilaski gainontzean jatun ona bazara. Bai. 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 Baina gauza berriak probatzeko eta jate kontutan. Bai, betidanik eta azken aldizen gero eta gehiago. Gero eta gehiago, demagun, esango banizu ardi gordinez egindako gazta probatzeko? Ardi gordinez egindako gazta. Nondi datorren hau? Ba eroskitik, ze kontua da, eroskin, honelako itzulpena ikusi dugula, ardi gordinez egindako nahasketa gazta. Nahasi zaie itzulpena, ze batez ere esnea ere hartu dute. Ardi esne gordina izango da, ardi gordinarena bere hortan. Bai, arraru ez da. Bai. Hori probatu, aukeran ez. Egin dezatela zuzenketa, takito. Bueno, nolako zazpikeak behar ditugu, zuek ikusi hau, erosketak egiten, esate Hori da. baterako, gogoratu gurekin, bialdu eta gustora erakutsiko ditugu. Eta ja erosketak egiten hasita gaztazatire bat bidaliz gero ere, txarra ez. Txarra ez, Hori da. txarra ez. Bigarren fasearen atarian, Joseba Guti iratisa bat zeuekin aurrera goaz, eta zerotik hasiko gara, orain arte pilatutako puntuak, fasa gainditzeko baliogarriak izan dira, eta orain berriro puntuak pilatzen hasiko gara, komeni asko pilatzea, besteak beste hori guztia gero dirutan bihurtu daitekelako. Eta sokatirarako, soka luzatzea komeni delako. Joseba eta Guti definizioekin hasita, guk definizioa irakurri, zuek ze kontzeptuz ari garen asmatu, laguntzatxo bat ere bai, izki batzuekin. Fenomeno, biak txandaka. Bakoitzak berea, Hori da. Josebarentzat, Gutirentzat, ez dago txanda pasarik ondo dakizuen moduan, aukerak Eran. bota, denporaren barruan. Primeran, Josebarekin hasita, denbora. Euskal oihu Irrintzia. berezia. Euskal oihu Irrintzia. berezia, irrintzia, zuzen. Irrintziak askotan adierazten duena, Alaitasuna. alaitasuna. Zerbait lortzeko itxaropena, Joseba. Esperantza ez. Hor, i bat ere badago. Itxaropena, Zerbait lotzeko itxaropena. espektatiba, hori zen. Alde barregarria aurkitzeko tasuna, berriz, Guti? Humorea. Humorea. Eta beti humorezkoa ez den solasaldia? Bakarrizketa. Bakarrizketa, bai. Emanaldia ikusteko beharrezko txartela. Ze behar da, Guti? Tarjeta. Ez da zuzena? Emanaldira sartzeko? Tiketa. Ez? Sarrera zen zuzena, eta ikus nahia jakiteko. Denbora ere bukatu zaigu. Bakarrizketa eta, harrera Eta erosi, eta etorri bakarrizketak ikustera. Pentsatu dut publizitatea egiteko aprobetxatuko zenuela. Baita ere, horregatik, erosi, sarrerak eta etorri ni ikustera. Esan dut oroar, joan antzokietara eta bakarrizketetara, nekatutak ikustera etorriko zinate, fenomeno. Eta hau egunero, 40 puntu! Ikusi eta iratita xabat mekanika zein den, Bai. ondo barneratuta. Bai. Zuen txanda orain, definizioak osatzeko, iratirekin hasita, denbora. Gauza batetik bereizten den zatia, Irati. Tia, Probatu, ez dakiz probatu. zatia, Puska. puska. Ogiaren zatirik txikiena berriz. Aparra, ez. Ogi, Apurra. apurra. Eta jakiak egosteko erabiltzen den ontzia. Lapikoa. Lapikoa. Ekaitzaren aurretik izaten dena xabat. Ekaitzaren aurretik, Barealdia. arealdia. Haizea emateko tresna. Auspoa. Auspoa. Eta sua auspotzeko auspoari egiten zaiona xabat. Eragin. Auspoari eragin. Odola irakitan baduzu sentitzen duzuna. Aserre. Zerrea. Aserrea. Zerrea, denbora luzez begiratuz gero ikusmenari mesederik egiten ez diona. Pantalla. Pantalla. Eta... Ondo, sartu zaigu, bai. Bikain, iratita xabat, 880 puntu zuen markagailura. Zenetan. Ondo,
Joseba Guti eroglifikoetara goaz. Azteko prest? Bai. Badator zuen lehenengo eroglifikoa, denpora. Ez ustean harrapatu duzu, Arranopola. arranopola. Osondo! Ez ustean harrapatu duzu arranopola. Arranoa ikusten genuen, Paul McCartney, arranopol, eta egoera horretan, aurretik ere ikusi dugu, zein hori arranopola, bale? Guk ere hori esan dugu, hain azkar erantzun duzuela ikusita, arranopola. Hori da, bilda hori. Bigarrena dator, denpora. Lehortuta dago, Ziketan. Kasu. ez? Kasuan. Kasutan. Ka bada erantzunaren zati, Zikatuta. ez? Zuak kartuta. Ka bada Kasun. erantzunaren zati, Zuanka. ez. Ka hori erretzen dago. R-K. Erreka dago lehortuta hori da. Eta Joseba eta Gutiren garunak ere bai, orain, horren berri izan dakoan. Egia da polita, hitz berriak ere sortzen direla, sukantakua, eta... Baina gero eta gehiago gustatzen zait momentua. Guk azalperemon eta bere jarpegia mugitu ez. Gozatzen dut. Erreka. Orain ikusi dugu, ez da? Orain bai. Orain bai. Bale, hirugarren eroglifikoa dator, denpora. Bai. Tabernan horrela hitz egin genuen. Ahoz gora. Ez, ze ikusten da? O gain... O bada erantzunaren zati. O... Ao, Ez, o bada erantzunaren zati. Ahozpez. Ez, Oazpian. ahoskora. ez, o bada erantzunaren zati. Iazpeano. Ez. A ber, barriro, O bada erantzunaren zati. O zen, lehen. O zen. Etzen erantzunaren zati, lastima, baina bat asmatuta, 30 puntu. Ondo, humorez. Joseba eta Guti humorez. Hori data. Iratisa bat humorez hartu beharko hau, Bai. Ala beharrez. Bai. Bestenak asmatu dituzuen, nolabait? Bat. Bat. Vale, bat, eurek asmatu dutena. Bai, ez da? Hori ez beste bat. Bueno, badago zerbait ordua. Erreka. Iratisa bat, zuen lehenengo eroglifikoa dator. Denpora. Denbora, ziztu bizian pasa eta... Hori ze dauda, letxe bat. Zer zer esan? Du... Du, baderantzunaren zati, non dau du? Du... Du, lekuren baten dau? Dutxu. Dutxu... Txu baderantzunaren zati? Du... Txu baino, txu izango litzateke. Bale, beran, Vale. bera herria, Vale. kokatu behar genuen. Beran du, txu. Beran du, eta Boris Johnsonek txu. Bai. Tu, kasu honetan. Baina polita. Beran dutu. Beran dutxu, egin zait. Eka txu. Horrela, bai. Non egongo da, Boris? Parrandaren baten? Beran, akaso? Beran? Berako bestetan? Ba, berako bestako sonak dira. Bigarrena, hau asmatzeko, komeni. Denpora. Bai. Ez... Hondarribiak erabazi du gaur, Estropada. ez tropa da, osondo. Cervantes. Cervantesek, Cervantesen hizkuntza gazteleraz da, ez. Esaten du, tropa, eta Durangoko azoka da, estropa da, osondo. Ikain, Irate, aurpegia mugitu beste. Errez. Konzentratuta Bai, oraindik ere. konzentratuta, bai. Azkena iritsi aurretik. Baba dator, hirugarrena, denpora. Norbait joan denaren seinale, Il... Ilkan. bai, bada, erantzunaren Paia. zati, Ilkan paia. il, kan, paiak. Osondo, ondo. Keinua, Elizabetek ahal hori kan, esango luke, eta behien ikusten genituen Fredi, Itxaso eta Xabi horren beste Paia. maite ditugun paiatarrak, ilkan paiak, osondo, bi, bale. Bi argituta, 60 puntu. Ondo. Primeran. Eta esaldi bihurrien txanda orain, Joseba eta Guti lasai, eta temple honean aritzen dira normalean, esaldiak ordenatu batetik, eta bokalez osatu egin marko ditugu. Gero pistak ere jokoan, asmatuz gero, atzean ezkutatuta daukagun kontzeptu hori, komodina irabazteko aukera izango delako. Prest? Bai. Ba, antola dezagun lehenbizikoa, denbora. Herri horretan... Ez? Bota? Gorria da. Ez? Bai? Gorria, da, herri barkatu, horretan nagusi. Gorria da nagusi, Gorria da Egun. nagusi herri horretan. herri horretan. Ez, gorria da nagusi herri, Egun, ez, gorria da nagusi herri, horretan, ez,
herri, Eta? Eta? Egun. Egun? Horretan. Horretan. Eta orain, beraiek izan duten templea falta izan zain niri. Baina azken segundu amada ere, osatu dugu. Sufritzen dute, Zu ikusi izer ditan da neue, bai. Bai, ez da. Eta gorria, begira, pista ere bageneukan hemen. Bai. Baina oso ondo. Ondo, oso ondo. Bokalez osatzera orain. Ados? Denbora. Bi. Bi. Bi arteko etniaren. Ez da ar, bi. Bi Urteko. Urteko. etenaren Etenaren. ondoren. Berrogeita bigarren aldiz Etenaren ospatu ondoren, da aurten. berrogeita bigarren aldiz. Ospatu da aurten. Aurten, oso Oso ondo. ondo. Zuen. Eta biak oso osorik dagoeneko ari dira ja ezkuton daukagun kontzeptua zein ote den. Zalantzak. Asmatu nahian. Hortarako zalantza horiek argitzeko, 3. antolatzera. Denbora. Festa honek. Ez, Aldarrikatzen ez du ez, honek ez. mugarik Mugarik ez ez. dela aldarrikatzen du festa honek. Du festa honek. Kain. Beneran. Askotan zailena lehenbizikoa identifikatzea izaten da, hori behin argituta bidea segi. Eta guazen azkenarekin. Denbora. Basoaz, Ez da basoa, basea, ez da base, basoz, basaz, basa, eta beste bokal bat, basa. Basez. Basiz. Ez, basa, basa, eta beste bokal bat, basa ez, basa Ez, basa ez da, basa, basai. basauz, izeneko. Pasaizea. basaiztea. Eta 3 pista asmatuta 80 puntu zuen markagailura. Eta gorria da nagusi herri eta egun horretan. 2 urteko etenaren ondoren 42. aldiz ospatu da urten. Mugarik ez dela aldarrikatzen du festa honek. Zeri buruz ari gara? Nafarroako eguna. Nafarroaren eguna. Ikus dezagun. Oso ondo. Primeran! Komodin agertu da, Basaizea izeneko kultur elkartea da antolatzailea, bikain. Joseba, guti, egon zarete? Joseba, egon zare inoiz? Bai. Ez, ni ez. Gube bai egon da eta giro zoragarria. Merezi du. Bai, Merezi du ederto. joteak. Ba, komodina beskuratuta, oso ondo. Iratitaxa bat, ea beste beste lortzeko moduan zareten. Lehenbizikoa, antolatzera. Denbora. Eskultorea, Ez, Emaitza, ez, artista, ikusgarriak, ez, ez da, ez da, artista, ez da, ez da emaitza, ez da ez eskultorea. da eskultorea. baina, Ez da eskultorea, Artista, ez da eskultorea, utzi, ez da eskultorea, ez, Ez da eskultorea, ez artista. ez oiek, Gaiztaztekin batzuk, Ja, oker esan behar dut edo. Bai, gaiztaztekin Nia- batzuk, ez. Baina harin nintzen laguntzen, esan ez. Bueno, azkenean, ez da eskultorea, ez artista, zerbait badago hor. Vale. Ea, artistak zareten zuek ere bokalak osatzen. Denbora. esan, Ez da esan, esun, ez eta ene jarraian, esnetzan, ez da esne, Esnatzen. esnatzen esnatzen denean, denean, ez dago, ez dago, horren, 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 aurki, ez da aurki, urak, ez da aurki, urko, ez, Esnatzen denean. Ez dut esango zer, berba hona zelako. zuek ere esna, bueno, erdiloia. orain bai, Ja itzakiari gabe, erabat esnatuta, denbora. Italian, Ez, Italian, ez, momentuan, ez, edozein, ez, Esna, ez, asko, ez, baina, ez, urte asko, urte asko, daramatza, lo, baina, ez, urte asko daramatza lo, Italian, Italian, baina, baina, edozein momentu, edozein momentutan, esna, liteke. li. Ez da sartu, hortxe zegoen. Bueno, lo dau, Italian, edozein momentutan. Ez da sartu, Lastima. Ez zorrotzak Bai, garen, Oso. Eta Ondo. gu biok bereziki, Bai, da, programa serio. Zalantzari gabe. Bai. Tarteka, eta gu hemen. Bueno. Azkenaren txanda, eta bokalak behar ditugu hemen. Denbora. berari esker, Berari esker, izugarri, dakigu, dakigu, antzinako, erromatarren bizimodua. erromatarren bizimodua. Vale, hau bai. Ai, primeran. Hau bai,
Oso, no! Eta bat asmatuta hogeita marpuntuzen markagailura, Irati eta Xabat, eta honela dio asmatutako pistak. Berari esker, izugarri dakigu antzinako erromatarren bizimoduaz. Zer da? Vesubio. Vesubio. Ikus dezagun. Oso ondo! Bikain! Oso ondo! Vale. Aurreko pistak ere nolabait buruan zeudelako, ez da? Eskerrak. Ondo. Markagailuak bete-beteta eta nahiko parekatuta, eh? Bai, bi komodin, gainera, 160 Josebak eta Gutik, 170 Irati eta Xabatek. Eta ia puntu horiek zedantza egiten duten. Bagoaz, sokatirara. 160 punturekin, Joseba Guti, zeuek alde oso txikia, baina atzetik momentuz. Joseba Guti, zeinek erantzungo dizkit galderak? Neu. Joseba, prest? Ba, guazen, denpora. Zein kategoriatan nabarmendu zen urtain boxeolaria? Harri jasotzen. Pisu astunean. Zein fitxa jan behar da xakean partide irabazteko? Erregea. Osondo. Irati Xabat, zeuen txanda, zeinek erantzungo du? Neu. Bale, Xabat. Guazen, denpora. Errebotean nola esaten zaio tantoari? Komodina. Kintzea zen? Komodin erabili dute? Bai, hasita berehala. Gainetik kendu nahi izan duzu edo? Bai. Bueno, egia da momentuz, denbora asko falta dela. Bai, bueno. 1 segundo, baina norabidez aldatu dugu, soka, denbora ere geratu dugu, Joseba eta Gutiren txanda orain. Joseba Guti, denpora. Zein da Iratxe Agilera musikari gasteiztarraren izen artistikoa? Komodina. Kainakai. Kainakai eta komodinak dagoeneko agortu ditugu, berehala. Irati Xabat, Bai. zeuen txanda, denpora. Zein da taloaren oinarrizko osagaia? Irina. Artoa. Zein da Neptuno jainko erromatarraren baliokide greziarra? Marte. Poseidon. Zeri dio izua klaustrofobiko batek? Leku itxiei. Bai. Txanda pasa egiteko aukera dago, eh? Bai. Bai, baina Poseidon zen erantzun zuzena, baina egia da, ez erantzute horretan, denborak aurrera egiten duela eta puntuak beste aldera doazela etengabe, beraz. Paso egiteko aukera ere oso presente eta bixi-bixi erabili aldela. Joseba Guti zeuen txanda, denpora. Zein euskal liburu gomendatu du Frantzisko Aita Santuak? Minan. Osondo. Irati Xabat, denpora. Zein da islamaren liburu sakratua? Korana. Bale. Denpora. Zein da materiaren, energiaren eta denbora espazioaren propietate nagusiak aztertzen dituen zientzia? Fisika. Osondo. Irati Xabat. Zeuen ganagoaz? Denpora. Zein herri kiroletan aritzen da Aitzol Atutxa, Bizkaitarra? Aizkolan. Osondo. Eta sokatira oso bizia momentuz, eh? Batek asmatu, besteak ere bai, buelta. Joseba Guti, denpora. Zein pailazo gorpuztu zuen Jose Ignacio Ansorenak? Mirri. Osondo. Denpora, Irati Xabat. Zein emakumek utzi dio eguraldia aurkezteari Euskal Telebistan? Ana Urrutia. Ana Urrutiak. 20 urte eta gero, Ana Urrutiak utzi du eguraldiaren emankizunak egiteari, edo utzi dio, beto esan da, 54 segundo faltan, berdintzeko bidean markagailuak Joseba eta Guti zuen txanda orain. Denpora, nola izena du Simpsondarren haur txikiak? Paso. Magi, zer esan nahi dute HBO izkiek? Paso. Home Box Office. Zein da munduko hizkuntza gutxituekiko lankidetza bultzatzen duen Euskal Elkartea? Paso. Garabide, zenbat disko kaleratu ditu Olatz Salvadorrek? 3. Osondo. Eta argi geratzen da hemen, bolada txar batek, zenbat puntuko galera dakarren. 113 Josebak eta Gutik, 217 orain, Iratik eta Xabatek. 18 segundo faltan, markagailuari eusteak komeni Irati Xabat. Animo. Denpora, Nafarrako zein herritatik jaisten dira almadiak urtero? Paso. Burgitik, zein da Afrikako mendirik altuena? Kilimanjaro. Osondo. 8 segundo besterik ez, Joseba eta Guti, bizkor, eta aukera noski zuzen erantzutea komeni. Denpora,
telefono aplikazio bidezko zein euskarazko lehiaketak izan ditu 83.000 Egunean behin. jokalari baino gehiago? Egunen behin. Bale. Denbora! Eta hortxe sartu da, zuzen, baina denbora bukatuta, eta nolak markagailuak, Iratik eta Xabatek 207 puntu, Josebak eta Gutik 123. Bazara Joseba erabiltzaile, egunean behin eta, botatzen duzu? Bai. Guti, zuk? Bai. Ondo, Antxon Telleria bai superfana, zure Baita bai. ere, zalantzarik gabe. Bai. Ze komunitate ederra eta ze lehia ederra daukagun horbe bai. Eta egia da egunean behin, aritu direla orain arte finalera iritsi da Joseba eta Guti, gaur estreinekoz, finaletik kanpo. Zer sentitzen da? Finala ikusi zera ikasiko dugu, zerbait. Egira? Seguru baiet, urrengo Kirotasuna. miluzen, barriro, zita, mutilek, gerarte. Eta finalean, Irati eta Xabat estreineko zaritu, denboraldi berri honetan mintzat Irati, eta zuzenean finalera. Argi dago, elkarren arteko lankidetza horrek balio duela, zerbaitetarako. Bai. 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 Ze laguna ez ezik lankidere bazarete Bai, zuen. bai, bai. Zertan ari? Irakasle. Irakasle esan dugu, baina ze esparrutan edo? Informatikako irakaslea gara. Informatikako irakasleak biak ere. Bai. Bai, lanbide ziketan. Lanbide ziketan. Ze tonurekin, nolabait? Lanbide ziketan. Lanbide Ez, ziketan. ondo. Horrek esan nahi du, Bai, bai. lankide honak zaretela, gaur Bai, ere bai, primeran ondo. aritu zarete, 207 punturekin iritsi zarete finalera, hoiek euro bilakatuta zuentzat etxera zuzenean, eta ikustagun gaur finaleko zakuan jokoan zenba diru daukagun, 3.050 euro! Wow! Ondo! Bai ez egiten dute buruarekin. Bai. Ez da gutxiagorako. Prest? Bai. Nikote? Bai. Bai. Guazen, zakuaren bila. Gaur, euskal hitz maileguekin egingo dugu jolas. Eremuak 3 hauek. Latina, arabiera eta grekoa. Euskarak beste hizkuntzetatik hitz mordoska hartu ditu denboran zehar. Latinetik, arabieratik edota grekotik, besteak beste. Ea hitz hauek dagokien jatorriarekin lotzeko gai zareten. Badator lehenengoa. Zartagin. Ez dakit. Latina, arabiera Latina, nik. edo grekoa. Grego. Bai, igual bai, zarten. Berderakin, Bai. Latina. Latinean kokatu dugu. Urrengoa. Erritmo. Ritmoa. Nik griego zango nagoen. Bai, Grekoa. idea dit, zeke. Badator, 3. hitza ate. Ate. Latina ez neban esango, ez dagoelako erderaz edo Grekoa. grekoa ate. Ara- Igual arabiera. Arabiera. Urrengoa, atabal. Arabiera. Arabiera. Beste berba bat datorkigu. Kotoi. Nik latine zango nagoen. Nik bai. Latina. Latinera bialdu dugu. Urrengoa. Kosmos. Grekoa. Grekoa. Bai. Grekoa. Grekoa. Eta azken kontzeptua. Demografia. Grafia eta hoien hongo dira. Latine zango nagoen. Latina. Baina... Ez dakit, bueno, berdina. Latina. Latinera bialduko dugu. Demografia, ze moduz? Irati Xabat. Berde. Basiko gara. Kontzeptuak egoki kokatu ditugun ikusten. Zartagina izan da lehenengoa. Zartagin. Latinera bialdu duzue. Arrazoiren bat. Gaztelera, sarten... Zartagin latina zuzen alda. Osondo. Zuzen, hain zuzen, latinezko sartako edo sartikinum hitzetik baitator. Atabal. Arabieran.
Zuzen alda? Bai. Eta jatorrizkoaren oso tankerakoa gainera. Atbal hitz arabiarrean baitu jatorria. Ederra, atabala eta euria, sarri, ederra. Kosmos. Grekoan? Bai. Ja, kosmosa, unibertsoa, existitzen den guztia nolabait. Erritmo. Grekoan, jarri dugu? Zuzen alda? Bai, trukakia dator. Lau kontzeptu asmatuta trukakia agertzen da, eta aukera, kotoi, demografia eta ateren artean, baten bat leku aldatzeko. Bai. Erabili egingo dugu. Erabili egingo dugu trukakia. Demografia grekora. Demografia, latinetik, grekora. Bialduko dugu. Ondo ausart, trukakia erabilita. Kampo santuak ausartaz. Zerbait aldatu duzue? Zalantza. Ezek egon batean edo bestean, eta lehen pentsatu dugu latinean ipintzea, baina oin grekoan. Ez dakigu, Kosmosak eta entzun da, esan Hori, duzue, hori. bai, grekoragoa. Aldaketa zuzena izan da? Ikus dezagun? Bai, oso ondo. Zuzen, grekeraz demok herria esan nahi duelako eta grafiak ikasketa hortik demografia. Latinean kotoi, arabieran ate. Kotoi, hitzarekin goaz. Zalantzak, kotoi. Asko. Danak. Ikusi egingo dugu, latinetik eratorritakoa den kotoi hitz euskalduna. Alderantziz! Alderantziz! Kotoi arabiera, ate latina. Alata guztiz ere, finalera iritsi eta primerako finala jokatuta, Iratita Xabat. Oso dotore, Bai, gustora. 207 euroia pilatu dituzu, Ea aurrerantzen ere gehiago pilazta dituzuen. Ederto leheneko egunean miluzeko demografia hau ere hasten ari zaigu. Eskerrik asko Remonti, arren plazterra da, Zeuruan, ondo pasa, agur. Agur!